¿Qué tiene Araoz para que sea nuestra segunda casa? Pues bueno, es un lugar donde practicamos lo que nos gusta y lo hemos conseguido pues cerca de casa. Eso es un privilegio para nosotros. Ni txikitatik. Igual txikitan etortzen nintzen gurasoekin eta ez nagoen eskaletan, baina gero 10 urteekin edo holan ja hasi nintzen gaixa etortzen eta hori baina beti da nik. Lehenengo bakoitzak behar dago bere arnesa, dala hau, magneseria, dala hau, eta hemen dago barruan magnesioa, hori eskaletan zoia zen bitartian sartzen dozu horrezkoa eta gero katuainak. Eta gero eskalatzeko sokia, zintak, zoia zela jartzen paretan, eta zela txapa batzuk, ez da ekiditu justu, behitu adibidez hor, eta orduan zoia jartzen zinta paretan eta gero hemendik pasetan dozu sokia. Eta gero ja aseguretako dago ala grilua. Eta honekin behian dagoenak asegura hoitzen dutzu. Gaur aire librian gaz, aire zabalien gaz, baina beste ordu asko bulderrean itzen duzue, lau horma artian. Nun ibiltzen zara gustoren? Ez dakit, eske desberdina eta bilekutan ibiltzen az gustora. Igual negua, igual hotzakin ta holan, geixo gustan jat rokodromora jutia, baina gero udan harrira etortzea asko gustetan jat. Pixkat negua eta uda, bi denboraldi horrek markatzen dituzue? Gero neguan juten gare harrira, baina igual gutxia edo beste toki batzutara. Say, hey now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Say, hey now, baby. So let's go on the train now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. At the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. I'm wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? Josian, ¿cómo surgió el tema de Dagoeneko Eskalatzaileak taldea, de hacer el club de escalada? Bueno, yo empecé a entrenar, pues, por ejemplo, Pachu Sobiega empezó, sus padres le trajeron pues para entrenar con nuestro grupo en Vergara, que entonces vivía en Vergara. Y entonces ahí empezó como una afición pues por enseñar a escalar. Entonces pues a los chavalillos que venían al rocódromo pues intentaba transmitirle un poco pues lo que sabíamos, ¿no? En aquel entonces. Entonces por circunstancias empecé, bueno, me junté con la presidenta de la federación, que era Arantxa Jausoro en su día, y me propuso la creación de un centro de tecnificación en Mondra avalado por la Federación Vasca. Entonces me dijo, bueno, tú prepara, chavales, que esto de la escalada con el tiempo pues va a ir a más. Entonces, joder, tú prepara, que ahí tienes chavales. Y empecé a preparar. Zeuta nahi ibiltzen zarete hemen monitore, besteak beste, lagune asko ero monitore asko zauze. Ez da motu txarra, ez da barruan denpora apur bat pasetako, eta zeuen pasiño hau beste batzu irakusteko. Ez,
Niri guztetan jat erakustia eta holan, ni oso ondo paretan dut eta, tora. 21 horixa eskumakin, inbertidora bisa gure bozu, eta laranja sortizok, bale? Gure osu, eskumako hanta bat jarriko jarten, gure osuna, zu gaukeratu. Super, zelan ikin duzu hemen? Hemen, bueno, atezue hor goten dian hausixenak, ala apurra teknifikazio, bueno, ja entrenamentuei begira lan egin dauenak, eta alde honetan gitxo, gaztetxo apurra gaztapenera begira. Da gaztiekin, bueno, beste pazientzia bat ekibiko da, ezta? Bueno, egixe esan baina hausixen da bai gaztiekin, berdin, pazientzia danekin behar da, eura gurekin baita. Eupe arautzen imaginatzen dut ordu batzuekin jakua. Bai, gota ordu gehiago bai. Indala 5 urte hasi ginen arautzaldian da, bueno, poliki ordu batzu sartzen bertan bai. Cuando empecé a coger chavales me di cuenta que sí, que hay que prepararles, pero que no todos los chavales les gusta escalar dificultad de esto, sino que había que hacer primero una escuela. Y luego los que pasaban de la escuela pues ya les podías tecnificar. Entonces me propuse abrir una escuela y empezó pues a funcionar. Venían más chavales avalados por la federación. Entonces claro, la presidenta me dijo, joder, lo que tienes que hacer es un club, porque claro, para temas de subvenciones o temas de seguros y todo, y avalado por una federación, pues tienes que tener ahí un club o una asociación. Entonces pues bueno, nos juntamos 4 o 5 padres, que eran los que entonces los chavales estaban escalando, y creamos el Club de Bagoyena. O sea, sin ánimos de lucro, solo lo único que queríamos era fomentar la escalada. ¿Y hoy en día tenéis más de 100 críos? Sí, unos 140, 150, por ahí. Yo, 20 arriba, ahí suele andar. Ya en tecnificación tenemos casi 30. O sea, de esos 30 hay muchos que ya compiten, otros que solo quieren escalar en roca y... Vale, bagaude denok! Bueno, ikusten moruan, kristona da, tunela, eta bi aldetatik, eta zapaian bebai dauko, txorrera batzuk eta holan, eta hemen da hilia eskaletan. Guaki guai! Zelako presak kristonak, ez? Hemen lehen rokodromo ez zegoenean, eskaletan zauen hemen, gaztiek eta eskaletan zegoen hemen sokekin, baina hon ja rokodromo egin da eta ez da behin beste erabiltzen. Jungle, jungle, we're living a jungle, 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 jungle. Many people suffer from glaucoma. It's an irreversible, progressive optic nerve disease, and it's the second leading cause of blindness in the U.S. And this morning, Dr. Robert Weinreb is here this morning from Shiley UC SDI Center with more on this procedure as well. First of all, for people at home, describe what is glaucoma.
Wacoma. We love it smooth roots, reggae, swell, drum on bass and dubstep. Erritmo kirten danak nik ene baitan dauzket, baserriko marihuana. Hona segitzen dago? Bai, bota eskua eta sako dauz. Telebistan. Ikusi hau da rokadromoa, eta ikusi hemen dakazute dana. Oso polita. Fighting against this system of calamity. Jungle, basotik irira. Beltzez jantzitako ametxen diztira. Itzali ezinezko abestien eiztari. Beti originaltasunaren gerlari. Jungle. Bueno, ya bukatu kompetizioa, biak oso zeiak izan dira, baina bueno, darren mundu eta primeran pasetan gabil. Bueno, nire leheneko kompetizioa izan da Espainia mailan da. Oso nervioso, baina bueno, nahiko ondo. From the eye to the brain. In glaucoma, the optic nerve is damaged. So, glaucoma is a disease. ¿Qué tal? Sí, bien. Bueno, gaz San Eliasen, eta hemen da bia batzuk, eta bueno, orkoak die erretxuak, batzakit, minduak eta diezela. Eta gero hemen ja apur bat zaiagoak, 6C, 7A, 7B. Da zu aratzera tortzen zarenean, ze zonatan guztetan jatzen, nuni biltzen zara gustoren? Apur bat danetatik. Ona ja gutxi etortzen naz, baina, bueno. Hau zona errexeagoa da berez? Bai, bueno, hemen bebaidaz batzuk zaiagoak, baina bai. Eta bestela hor mugarrira da lan asko juten gare. Eta apur bat danetatik. Depende, igual, neguan igual ona, gero udan Koreara lehen egon garela. Eta hori, apur bat urtaruan arabera bai, aldatu itxen dago. Este deporte tiene una cosa buena para los críos, que les aporta mucha psicomotricidad, que con unas edades es muy importante, y luego aparte tiene que es la superación propia de cada persona, de cada niño, Tú no te estás peleando con tu compañero, esos son amigos para ti. Tu reto es subir esa pared, ese boulder. Entonces le hace algo distinto, que busquemos que haya buena camaradería entre los escaladores y a la vez luchemos cada uno por su propio objetivo. Miriam, da zeu beha itxamotuan, ia oporrak eskaladian bueltan antolatzen daunetakoa zara, ero horren beste ez? Bueno, ez hainbeste. Nik, guztean jat behar jutia igual oporretan eskaletan, baina ez daukotolako fanatismoa. Txapelketetan ibili zara eta emaitza onak lortu izen duzu. Ze fasetan, zela hartzen duzu pixkat arlo hori, txapelketen arlua? Ez dakit, kompetitzia eta horan asko guztetan jat, eta txikitatik behar kompetiruak. Eta, bueno, ontxeian abil apur bat lasaitxago, apur bat izten porque lehen kompetitzen hauen nire adinekoekin, baina ontxeiagaz dana junto, orduan... Da hor zailagoa da emaitza honak ataratia. Onke, bueno, oin gaztienak die geixen eskaletan da bena. Ekarrianka, hori, urdinara, bi esport, igoaka, eskumakoa. Gora, aipa, haupa, Ez, jarri holan, hanka jarri hon, jarri tarra hor, ezkerrien. Venga, vamos, venga, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Zela doia zaldia? 2 minutu gehatzen die bukatzeko. Txanda bukatu gira be? Bai, hori da, horren ostien finalak. 6 herrietan. 20 gutxi aldera, bai. Denporaz justu olakotan. Hori da, 8etan kirolde gisa izten dago eta ez dakigu denporek egiko bukatzeko. Maila politxeko jentia batu da? Bai, batzuk bai ikusten da jente, maila honeko jentie etorri dela eta finala gogor jarriko da, seguro. Baina espektakularra bai. Da zein da zuen lana hemen?
apur bat arbitruak koordinatzea, puntuak eta ondo jasotzeko, eta gero sailkapenakin eta finalerako aukeratu zeintzuk pasatzen dira, 6 honenak finalera. Bueno, epaiak ordaz, baina guk egiten duguna da jasotzen dugu fitxak, zenbatu eta egin klasifikazioak, taldia gero finalerako, eta antolakuntza lana. Estas son las almas mater del club. Si no fuese por ellas, nosotros no funcionaríamos. Se encargan de toda la parte que hay detrás de lo que es los entrenamientos, pues de llevar los grupos, de organizarlos, de ir tú a tal hora, y eso es casi más importante que lo nuestro. Hanetik, etorri diot leku Naparrutik, Donostitik, Bizkaia aldetik bai, eta bueno, giro politia dagoela, esango geunke. Instalazio egokisa di honek bai. Bai, hau atzabaltakua bai, ze leku politia da ikusteko, samurre da, eta bueno, bai, baliabide politia da. Pues el rocódromo de Mondragón tiene una gran carencia, o sea, se abrió en los 90 con muy pocos escaladores que había y hacía su función, pero hoy en día pues el colectivo de escaladores ha subido y el rocódromo de Mondragón no reúne las condiciones que se necesitan para enseñar o para entrenar o para hacer la escalada. Empezamos a equipar esto. Primero empezaron a equipar unos bomberos de Donosti que estaban en el Parque Zubillaga, luego vinieron los hermanos Iñurrategui y luego ya empezó nuestro grupo de Vergara a equipar. Y nosotros equipábamos estas vías con la idea de que fuesen un entretenimiento para nosotros. Pero con el paso de los años pues vinieron otras generaciones y gente que era puntera en el momento de aquí de Guipúzcoa, Pacherocena, Ricardo Tegui, y se empezaron a equipar vías de dificultad, que al final, a nivel de España cogió cogió pues como una fama por las vías que se equipaban, y poco a poco empezó a venir gente del extranjero, gente de Japón, gente de Francia, Suiza, y todos los años tenemos un goteo constante en la época de verano de gente de fuera. Mikel Inafisoro, menuda la que ha conseguido. Sí, la verdad es que era el objetivo de este año y lo ha conseguido. O sea, no ha sido tan fácil como él pensaba, porque bueno, pues ya los estudios le van pesando, los entrenamientos, pero bueno, al final ha conseguido el objetivo y muy contento, él y todos los que estamos alrededor. Mikel, entzunta daukat, batean batek Bergaran Elizako hormau eskalauta daukala. Bueno, ni bai entzunta daukat, baina ontxe, ostra. Ez da ematen erreixa esan da. Akaso izango zen berriztu aurretik ez, oinamen helduleku gutxi dau. Bai, seguramente hori izango da. Bueno, kontairezu, Debagoineko eskalatzaileak taldia batetik, eurekin ibiltzen zara, zeu bazara bertako arrobiko, bueno, emaitzetako bat, fruituetako bat,
eta azkenengo urtiotan egiten zabiltzen lanari esker, bestiak beste aurten Argentinan, Buenos Airesen izango zara, gaztien joko olimpikotan. Ze helburu aurten? 2018ak itxura oso politxa dauka, Mikel. Bai, egisa esan da, 2018ak, itxura ona dauka. Dauzko, txapelkete begira, bastante lan gogorra eukiko, eta hori, txuk esan dozun bezala, Buenos Aireseko, gaztien olimpiar jokuak, helburu gogorra izango da. Eta bada, pixkate aurrekari poli bat, Argentinako olimpiar joko horreik gazte mailakoenak izango 10-20 urte zazpikoenak, baina eskalada hortxe dau, olimpiar joko bilakatzeko, honezkero lortu da, eta erronka politxa, batetik Japon eta aurrerago Paris, ondiokan gaztia zara, eta aukera politxak izango dituzu, olimpiar joko batzutan egoteko. Bai, egisa esan da, aurten eskaladago proba esela, aurten, 2008an Tokion izango da eskalada, lehenengo aldiz olimpiar joko batzutan, eta izango da, erdi proba esela, eta horregaitxe jungo die bakarrik 20 eskalatzaile, baina, esperot, ondo egotia eta hori dana, eta 2024an Parisen berriz eskalada olimpiadetan egotia, seguro. Aukera gehiago egiko duzue Parisen, ordezkaritza zabalago egongo dalako Japonen 20 eskalatzaile baino ez mundu mailakuak, eta, printzipioz, helburua horixe da, helburu zorrotza da, 20 onenen artean egotia. Bai, hori da, esan duzun bezala Tokion 20 eskalatzaile bakarrik ongo die, munduko, ez dakit 20 onenetarikoak izango die, eta gogorra izango da horregotia, baina gu saiatuko da, eta gero, esan duzun bezala Parisen, segura eski eskalada egoten bada olimpiadetan, errezagoa, aukera gehiagokiko bertan egoteko. Konta apur bat, Mikel, zela izen zen olimpiar jokotarako zailkapen fasia, nun egon zineten, munduko kopia zen, konta apur bat zelako esperientzia izen zen? Probak inzien Innsbrucken, iraia hasieran, kiginuan munduko txapelketa, juvenilen munduko txapelketa, eta bertan lehenengo 13 zailkatuak, ja zailkatu ginen juteko Buenos Airesera. Eta gero beste zazpirak izango ziren kontinente bakoitzeko beste bat. Txapelketa finala estua izen zen, azken ordura arteko orduritasunak zela gestionatzen da hori guzti hori? Bai, egisa esan da esan erreza izan, bertan sartzia ez, baina, azkenia lortu ginuan eta oso pozik. Daulako bate lortzen danean, urte osoko lana egoten da atzian. Urte osoko preparazioak itzen ditugu, gero, txapelketa puntualak euki baino lehen hau, azkenian hori gehiago preparatzen da, baina orokorrian urte osoa ibiltzen galanean horretarako. Eskaladak ja, ez da ez eskaladak bakarrik, gainontzeko kirolek be, txapelketa zorrotzetara mundu mailako proba esanguratzuenetara joaterako orduan, hasiera baten maite mindu ginduen hori galdu itzen da apur bat, eta ja kirola bera be, kiroleti be presinua etortzen hasten da, eta kirolak aldatu itzen da apur bat, Mikel? Azkenian pixkat, hasieran, pixkat joku bat zanetik, pasatzen da pixkat, gauza serio bat izatera, baina, azkenian disfrutau, beti disfrutatzen dugu eta hori, oso posi beti. Konta bat proba zela izen zen zeure astapena, zer dela eta eskalada Bergara moduko herri baten, ze Bergaran, futbol, saski, eskubaloi, txirrindularitza peindar handia dauka, badaz hainbat kirol jarduera, baina akaso eskalada edo piraguismoa, ez da, hor daukagu beti guztitaldia, baina eskalada akaso herrixan bertan ez da, geixen egin izendan kirola. Egisa esan da, eskalada, ez nintzen hasi eskalatzen Bergarako jentia gaitxik ez. Hasiera batian, eskiatzen ibiltzen nintzen eta nire entrenatzaile batek, nire anaian entrenatzaile batek, Arkaitzeko, Ormaiztegiko mendizale batek eraman zozkun eskalatzera mendira eta azkenian, guztilloa arropa jaun, familia zuak eta hola, entxe arte.
eta gaur egun Debagoineko eskalatzaileak taldeko ordezkari bazara, Araotzen izan gara, Josean Mulasekin, Miriam Mulasekin, imaginatzen dutan makina bat ordu einjakuak zarela. Bai, txikitati Joseanekin, eta azkenian eskalatzaileanekin Araotzen, ordu asko pasau ditugu. Do you hear me talking to you? Across the water, across the deep blue ocean, under the open sky, oh my, baby, I'm trying. Mikel, eskara, oin hasiko Elizako hormiak goraino igotzen, pena, ez da, Bergaran, bulderra itxeko, ez duzuela auki alako leku aproposik, akaso beste herri batzuetan egon izendan moduan, zeuritoko jatzu, eskalatzia nahi izan duzun bakoitzian, batera eta bestera ibili behar izatea? Bai, egitza esan da, Bergaran gero eta afizio gixo dago, baina instalazio aldetik eta ez daukagu suerte handixa, eta azkenia, gustora eta biadagun lekuak aurkitzeko eta eskalatzeko, azkenian viajiak eta inbehar ditugu. Nondik nora ibiltzen zarete normalian eskalatzeko? Nik entrenamenduak hasi nintzen txikitatik Arrasaten eta Aretxabaletan, eta ontxe nahiko askotan juten naiz Bilbora entrenatzera, dagoelako instalazio berri eta oson batzuk, eta gero eskalatzeko Araotz gertu daukou, Mendixa gertu daukou, eta gero bestela asko Europatik ziar ibiltzen eskalatzen. Helburuetako bat izan da Olimpiar Jokotan parte hartzia, esan dutzue Olimpiar Jokotan zeuen eskalada modalidadiak, kirol jardueriak, txapelketan ze modalidade daukiko dituen, zer dan landu beharko dozuena? Bai, azken, eskalada barruan sartzen die 3 modalitate bezala, bata bulderra, itzen dela, pareta motza eta koltsonetan jausten zala, beste bat zailtasuna dela, klasikoa ez, okiak irigo pareta luze bat, eta gero beste bat, ez dala, gure tradizionalki, ez da eskolandu Espainia mailan eta hemen Euskal Herri mailan, baina da, speed deitzen da, eta da, 15 metroko pareta bat, beti berdina dela, eta, saiatu bisa aldozun denbora gutxien egotzen. Eta nun ikusten duzu zeure burua indartsuen? Nire burua indartsu ikusten dut, zailtasunian da azkenian, beti da nikin duten eskaladia eta bulderra bai. Do you hear me talking to you across the water? Oporrak eta alakoak aukitzen ditugunean, Mikel, beti be eskaladiakin lotuta, ala nahi xeo izaten duzu deskonektatzea apur bat? Ez, egisa esan da oporra bukatenia normalian beti aprobetxatzen dugu, mendira edo viajen bat itxeko. Baina, katu oinak aldian, ala bapez? Bai, beti, hori, viajia gene dut esan, eskalatzeko viajeak. Azken zinean, beti, mendixan edo entrenatzera juteko, adibidez, ilusioa da Japonera jutia, igual aurten jungoa, oporren bat hartuko eta entrenatzen. Zer da leku berezia Japon eskalatzeko? Bai, gaur egun da, ez dakit, munduko, nire ustez, zinio fuertiena, ez? Eta evoluzioa gaur egun Japonen evoluzionatzen dago eta azkenian, jefe. Kiss, I'll wait for you, I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend, lucky to have been where I have been, lucky to be coming home again. Sorte honena, Mikel, txapelketetara begira eta 2018 borobilu bat euki. Vale, eskerrik asko, bueno.